zintzotasuna baita ere... Eskertzen da. Eskertzea, ez? Zintzotasuna balian. Gainera, zintzotasuna esan genezake krisian dagoela. Geroz eta jende gutxiago da. Horrela da, ez dutxutela ikusi zuen programak urteak izango direz, baina ez oso telebista gutxi kontsumitzen dut. Ondo egiten duzu. Hala ere aplikazioarekin aitzakia baina ez nira elefante bat, ulertzen duzu. Konparau behar badugu gaur egungo gazteria eta gaur egungo joerak zeintzuk direzen, ni neure kasuan, telefonari begire gauza bat ikusteko, eskaladako bideo bat edo peli bat mendikoa baitarez, banago sinema baten edo mendiko festival baten eta bar, benetan, aspertu egiten az. Sare sozialak zuk kudeatzen dituzu? Ez, eta ez ditut eta irakurtzen. Eta daro bat, ez dakit ustota, astebete terdi, ezer jarri gabe, eta naz baita ere elefante bat horretarako. Ni neure burua tontotza hartzen dut. Beste norbait kudeatzen dizkizu? Bai. Edo laguntza jasotzen duzu? Ez. Batzutan enpresa bat dago eta bere egiten dute. Profesionalak ere? Bai, profesionalak eramaten dute. Baina bai hori, beti hor, venga, Alex, jarri zezer, venga, inberdozu bideo bat, baina ez dakit, nik ere, zu bezalazekin, 40 urterekin, bideo bat asko egiten ditut, bideoak zoriontzeko, ez dakit ze ekitaldi honentzako, edo emoteko baitare, ez dakit, egunero bi hiru bideo grabatu behar dodaz, baina ni neu, sare sozialetarako eta bideok eta egitea eta kosta egiten naz, edo kosta egiten jata pilo bat, edo saltzen gauzak eta bar. Uste dut bestera batera izan barko zala. Ondo bozkatzen dokumentalaren izena. Anguar, argiz beteriko filma, argiak nola baita esateko. Hori bai, ez iztezu galdetu zein hizkuntzatan. Ni neukin un ideia originala, nola baita ere, hau sesegaitik ez batu, hau da, orduan pieza guztien engranajea nola baita esateko neure eskutik etorri zan. Eta gero horretarako dago sekoiztetzeak, horretarako dago zuzendariak, horretarako dago gidoilariak, kamalariak eta bar. Norberak danan gainean egon behar bada. Eta dan hau jaio zan Eki Fundazioaretik. Eki Fundazio sortu zen 2016 garren urtean. 2017 garren urtean martxan jarri ziren eta 2017 garren urtetik gaur arte 70 instalazio fotovoltaiko jarri direla martxan Afrikan, batez ere, Sahara azpiko herrialdetan. 3 izan direz Asian gure eskutik, 2 Nepalen eta 1 Pakistanen. Orduen, niri kriston ilusia egiten dozte, neu izanaz lehenengokoa lagunduten, handa hemen, kotxe batera matea eta gero ez dakiz zer, baina ikusi nabanean, zelan funtzionan, antolakuntzaldetik fundazio hau, gehitu nintzen maite minduta eta erabat maite minduta. Dana monitorizatu dago Bizkaitik, ez? Getzondeki ez gulego nagusiak. Eta zuzoaz, eta venga, Angel, antze, ni beti pasatzen azena, erakutsi ez dezu, zelan dago zen instalazioak eta dekozu, egunerotuta, segunduro, zelan dago zen bateriak, zelan dagoen konsuma, zelan dagoen, dana, informazio guztia, ez instalazio hori txiki gelitu bazan. Eta instalazioiek zertarako? Ospitaletan, eskola txikietan, eskola handietan, eta batez ere, leku, ez dakit, zezango txut, Home Leon egongo da 3-4 ordutara Freetownetik, baina ezke Freetownen da Sierra Leoneko hiriburua, bertan egon gile eta entzulek nola baitere jakiteko Sierra Leonen inguruen berbaz gabizela, 7 milioi biztanleko herria dela, eta hiriburua Freetownen dago kanpo kaldean, dago lako ia moduko bat, pasaia bezala, eta dago barku handi bat, da generadore handi bat, eta ordaintzen baldin badute fakturea, deki diesela, edo ez dakiz zerragaia dekien, edo kerosenua, eta horrekin deki argindarra, ez baldin badute ordaintzen fakturea, ez dekiela argindarrik, horregaz esaten dut zutana, hori hiriburuen, eta gero aparte, generadorea bakotzadeko beretzean, eta bar. Home Leon bezalazeko errizka horren, egitura horrekin, zer egin zan, lantalde bat Inglaterratik bereziki, lan egiten dela bertan, orduan ez dakit nik zelan ezagutu ziren ekikoekaz, eta montau zen instalazio fotovoltaikoa bat nahiko handia, 200 paneletakoa, 200 panel 2 bider bat metrotakoak, orduan horrekin energia desantea moten duna, eta horrekin deki etorkizun bat, ez? Esan behar da, 9-13 urte bitarteko umeak Sierra Leonan, Uneko 30 kalean bukatzen dula, ez? Beraien gurasoak abandona egiten zaituzte, pentsau 9 urteko mutiko eskor bat edo neskatza bat zarela eta abandona egiten dutzuela.
eta abandonatzen dutzue, ezin dutzuelako mantendu, ez? Eta derrepente egun batetik bestera kalean aurkitzen zara, eta logikoena pausoak izaten direz, fritaunen bukatzea. Fritaunen bukatuten duzu, eta fritaunen zauzenean, poliziak ikusten bazaitu, lehenengoz, bigarrenez, hirugarrenez, bukatzen duzu espetzean. Ezke, neu empatia berba, empatia hitza, berbea, pelikula honetan, Angoar pelikulan asko dago, orduen, Frequency deritxon lege horrek dator gurasoak abandonatzen dutzuela eta gero bukatzen duzu kalean eta hirugarrenez ikusten dutzuela polizian eta bukatzen duzu kartzelan. Eta pentsa beratzi, 10, 11, 12 urteko mutiko oskor bat zarela, ez? Orduen askotan hori, hemen Euskal Herrian esango genuke nik ikusten dutela asko, ez azkenean bakarrik mugitzen gara guri afetetan badozku eta bar, baina gaur egungo gizartean nik ikusten dudaz argizpi barriek eta badagoz giuz berritzegi asko eta beti ez egiten da berba txarto gazteriaz eta nik ikusten dut gaur egungo gazterian gauza positibo asko dagozela baita ere, ez? Eta beti alpinismoan zikeren gertatzen da hori, ez? Lehengo garai batekoak ez kasu guztietan, baina bai, eske gure garaian eta bakarrik alpinismoan pentsatzen dugu gure garaian onena izango zalakoan bezala, ez? Eta beti eske lehen iten zan hau, eta ostetik datozenak inongo garrantzirik gabeko gauzak ingo baziren bezala, ez? Bakotza bizi izan du garai bakotza eta gaur egungo gizartean baita ere ikusten dut beti erortzen garela trampa beretsu horretan, ez? Gaztei kritika bialduz eta bar, eta nik ikusteot aukerak eman behar direzela, ez? Aukerak eta gaur egungo gizarte honetan eta gaztei zuzenduta ez dago zela inongo laguntzarik, ez? Lehengoko denborakaz konparau ezkero. Zentzu horretan pentsatzen dokumentalak berak aipatu dituzun balio horiek nolabait transmititu egiten dituela, empatiaren izan daiteke bat, beste bat izan daiteke energia burujabetza oso modan dagoen hitz bat da, baina askok irudikatuko dute, hilabete bukaerako faktura murrizteko edo ekologikoagoa delako, baina aldiz, hemen irudikatuko dena edo ikusleak ikusiko duena da, zure biziak goitik bera baldintzatu edo bizi aukera bat emateko bidea dela energia edukitzeak. Burujabetza zentzu zabalenean. Bueno, nik uste balio erantzi asko deko zela filmak, ez? Baina alde batetik geuk hiru bloke edo hiru ardatz nagusi dagoz, bat da Nepal, neguko espeizio baten, gero kontinente bat, Asia dana, bigarren kontinente bat Afrikara, alako baten salto egiten dugula eta gero bukatzen dugu berriz ere Asian Pakistanen, ez? Hiru herrialde nahiko progresiaren datari begitute oso behan dago zenak, kutsadurari begitut eta kamandu da Asia mailan hiribururik eta kutsakorrena eta bar. Eta gero gaur egungo energi berriztagarriei zuzendu da, ze panorama dekogun Euskal Herri mailan, etxe mailan, eta ikusten da zelan eolikoak, zelan polemika asko datozen eta nire ustez geusekin bedire buruagaz eta hartuten direzen erabakiak izan bedire luzera begitute. Film honetan ere ikus genezake horixe, ez? Zelan posible izan da argi indarrarekin, hortxe dagoela. Euskal Herri mailari begitute uste dute Bizkaian deko gule estatu mailan ordu, eguzki ordu gitzien, 1900 ordu, ez banaz ekiboketan. Konparatuten badugu Huelvarekin daudela urtean 3400 eguzki ordu, ez? Orduan gaur egun nuklearrak, termikak eta zelan gaz eta bardana garestitu da, badirudi Euskal Herri mailan baita ere zenbakiak irtetzen direla, ez? Orduan nik uste dut hortik jo beharko gendula, ez? Hortik jotzearena, guk geuk ikusi izan dugu, ez? Bekan paleku baten zer dan plaka garbitute ez da izer, baina eske gure kontsumoa hortik atara dugu 3 hilabetetan, eta ez dugu zautu ez da litro bat be inongo generadorarena. Gero bestalde batetik, kontutan hartu behar dugu, bai Segalanen edo bai Pakistanen nangapar bat azpien, nangapar bat izango da munduko mendirik eta haundinetarikoa bai volumenean, eta justo mendi horren azpian dago eskola bat, nintzeko da munduko eskolarik eta derrena, Gunther Mountain Messner eskulen izena da Roana, 2002an eraiki zan Rijon Messnerren fundazioaren eskutik, eta
orduztik ona argindarrik daude, orgoian daude, 4 erriskatzeki, orotara 3.000 biztale egongo direla, negur arte, gero biztalerien kopurua, sosatekona geizten da beko erriska batera, baina poblazioan erdi egitxe gora bera bertan gelditzen da. Orduen argindarra ukitzea, ordenagailu pare bat badekiez ja, gero sakeleko telefonoak naiz eta koberturarik eta ez izan momentuz, baina ez teki argindarrik, orduen geizten dire, argi eta garbi, berriko gizonak, kasu honetan han Pakistanen, ez, dire suniak nahiko integristak, orduen emakumeak ez deko ez ahotzik, ez hitzik, ez inongo eskubiderik, orduen gizonen esku dagoz bertan, eta gizonet direz, jaizten direnan beko herrira, 12 kilometro egin ostean, 1000 metroko desnibela berantza, baina gero 1000 metroko desnibela positiboa gorantza berriz ere, orduen 24 kilometro egiten dutela bakarri beraien sakeleko telefonoa kargatu alizateko, argazki bat atateko, edo tabar, orduan horregaz dan asanda dago, ez? Batzutan hori berriz ere empatia, berbea, ez? Empatia, askotan ere, nik izango nuke beste behin ere Euskal Herria, eta ni neu ere erortzen az askotan. Ikusten dozunean persona bat, edo persona bat erdizka horrela dijoala, eta ostra, batzutan jarri beharko gineteke bereien buruan, ez? Kritika bat jaurti aurretik, ez? Está bonita. Bueno, oye, maravilloso. Muy bravo, emocionado, mis hombros están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. 1, 2, and 3.
Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere bete gabeko eskubideak ere badituzten elkarteak, eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren Egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizi askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunitate oso batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren Egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragileak kasu honetan Miren Artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea aldea. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren Egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da elkartasuna, elkarlana, komunitate bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunitate oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezake. Eta uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Merezi eta aitortza bat, merezi dutela elkarte guzti hauek. Gehien bat elkarte guzti hauek egunero egiten duten lanagatikan eta gizarte honetan hori aportatzen dituzten baloreengatik egiten duten lan horregatik. Eta esan bezala eskubideen aldeko lan honetan komunitate oso bat. Zer ematen digu guri poza familia baten aurpegia ikustea eta eske barrutikan sortzen zaiz. Unkigarria da batzutan zenolako erantzuna jasotzen dugun familiengatik. Guk beti pentsatzen dugun, ematen dugula gure denbora, gure energia, baino egia da, ematen dugun baino gehiago jasotzen dugula. Eta horrek baietz ematen digula poza, horrek baietz ematen digula energia jarraitzeko. Ez dakit, eske hau ezin da esplikatu hitzekin. Vuelve el mercado de trueque de libros, tras 2 años sin poder celebrarlo. Con motivo de la conmemoración del Día de las Bibliotecas,
Entre los días 22 y 23 de octubre, el Iradier Arena se llenará de libros y literatura. Puede ser una buena forma de refrescar y actualizar la biblioteca, también de hacer una actividad en familia o con amigos este fin de semana. Bidaia luzea egiten ari da Ainhoa, eta gaur Buenos Airesera heldu da. Hemen dago ere Fermin Muguruza, Argentinako hiriburuan, Blakiz Beltza filma aurkezten, Ainhoaren historia kontatuko duen pelikula berria. Zuzendariak gaur prentzaurreko bat eskaini du, eta pelikulak bi estenali izango ditu, bat Buenos Airesen bertan, eta bestea Rosarion. Avant premier ere egingo dute, 700 personentzako areto batean. Bai Muguruza, bai ikoizle argentinarrak oso pozik azaldu dira egindako lanarekin, eta uste dute argentinarrok unkituko gaituen pelikula bat izango dela. Muguruzak esan du bihotzarekin ikusi behar den pelikula bat dela, eta aztenetan ikusiko dugu zelan hartzen duten argentinarrok film berri hau. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? ¿Holandeses? Ah, ¿sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Yo empiezo a pensar en la segunda película, enseguida tenía en mente volver otra vez a estar con el mismo equipo de trabajo, entonces a volver a contar con ellos, ¿no? Hubo un hecho luctuoso también en este momento, que es la muerte de mi hermano, y es un revulsivo para que yo vaya a hacer esta película, para que se convierta en una misión, el intentar conseguir contar esta historia, la historia de Ainhoa, pero cada vez también es nuestra historia. Somos soñadores, ¿no? Y pecamos a veces de ingenuos, pero también eso nos hace caminar, ¿no? Nos hace también más fuertes, nos hace volver a levantarnos. Muchas veces, como decía el poeta Pessoa, tenemos que aprender a hacer de cada caída un paso de danza. Y eso es lo que hacemos nosotros al final, ¿no? Seguir bailando como los gigantes de San Fermín, porque si no bailan están muertos. They killed my mother. They made my father disappear. I went there looking for the truth. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera, eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12:00 Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. The Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak dagoeneko agortu dira. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin.
mundua konpontzea lortu bitartean. Zeari itxoite, zen gaur ere zure belurren mente. Naizanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer.